Pedrok, gure gaurko gonbidatuak amets asko ditu, eta horien artean elurretako pantera izatea, bai, ez dakit pantera, leoia, ez dakit, elurretako piztiren bat. Zinezue? Pantera izango te da? Elurretako piztiretako bat, edo jeti be, ez dakit. Kaixo launak eta Pedro García, ongi etorri, zer moduz. Ore bat, hemen izatea, ore bat. Ni baita, kriston guztan dago hemen zurekin. Bak sekiat, 7.000 mordo bat indituzula, 8.000 mordo bat mendizale amorratu azeala. Ikusi aldezun sekula mendilan jeti? Ez teat ikusi, baino, bueno. Ez, eh? Ez teat ikusi. Hainbeste bastertan, porque mundu guztiko menditon torretan ibilizea, ez da? Bueno, askotan bai ibili naiz, baino ez teat ikusi guan dio. Ez teat ikusi, ez? Baino, haber ikusten deten. Me katxiz la man. Eta zer dek zehazki Leoi Navarra? Mendigo Leoi Navarra hori. Hoi da titulo bat, Rusian ematen dutela, bueno, ez da Rusi dek, Taikistan, Kirgizistan, eta daango mendi altunak, iotzea ba Lenin, Kantengri, Kosenskaya, Poveda eta komunismo. Eta nahi falta zei komunismo mendia. Mekatziz lamar, orduan horren bilagoa, ez da? Loi Navar bilakatuko aiz orduan? Ojalá. Seguru baiet. Ojalá baiet. Seguru baiet. Bueno, zukalden zemuz moldatzea aiz. Bueno, regular, regular. Regular, mekatziz lamar. Bueno, asko bagaur, este zukaldatzen. Ez? Barazki guztatzen aizkik? Loi Navarra, Loi Navarra. Loi Navarra jate aldi, gola goi. Esto, hoi jaten Loi Navarra, Bogoan dik ezeiz Loi Navarra, orduan igual gaur jangin berkoitu. Vale, vale. Hor muru batzuk ingoitugu, txangurros beteta, saltxa arbat gainerreta, eta gero berbere txoagoekin ingo dugu saltxa bat, hoi dena laguntzeko. Hori earki, ez da? Hoi bai, hoi Loi Navarrak. Adi lagunak. Guzka jango. Bai, eta Pedro que bai. Eta Pedro bai. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta Pedro, garatuko izuet pausuz-pausu nundin noa ibiliko gehan errezeta oiteko garaian, bale? Bueno, esan deu ingoitugula orburuak beteta txangurrokin. Oiteko zeingo deu, orburuei txortenak enduko jau, eta ingoitugu egozi osoikan. Behin, egozita daudenian, gaineko fibra asko dakaen asaltxo oztuauek enduko ditugu, puntxak enduko deu, azpiko txortenak enduko deu, zulotxo bat ingo diogu, eta utziko ditugu egozita, baina gola, tente gelditzeko. Zulotxo hortan, ze sartuko diogu? Txangurrua, horreati dihoaz, txangurroz beteta. Eta txangurro hori prestatzeko, ze ingo deu? Hemen dagau, tipulina eta porrua, ingo deu, gurinetan gorritu, behin, potxatuta daudenian barazkiak, botako diogu tomatia, tomatia pixka gehiago murrizten handian, armainak pixka botako diogu eta flameatu ingo diogu, eta ondoren jungo dia, bai, txangurrua eta itxaski saltza dakauna. Hoi utziko diogu murrizten, ostutzen utziko diogu, eta gero ingo ditugu orburuak bete. Eta orburuak bete ostian, salsa holandesa bat prestatuko diogu. Salsa holandesa nola iten da? Da, gorringo eta gurinak inindako emulsio bat. Txakolitanto batzuk ebai botako eskio. Zeingo deu, gurina garrantzitsua da agiteko garaian, errein bihar dala. Errein bihar da, zergatikan, zutan jarri bihar da, behian noizet ezaten dana, noizet da, gurina erretzen danian, ateatzeza jo, noizet da, urran... Erreta, erretzen ean urran ikutu egateatzez ezkio, eta noizet, hola, frantzesako hola ditzen due. Eta gero horze gertatzen dena da, gurina ez da euneko un koipia. Daka, koipia eta ura. Orduan, erretzen deunean noizet hori lortzen deu, eta goian aparrakateako dia, urak evaporatuko diala, ur hori kenduko diau, eta bakarrik iratuko gea, gurinan grasakin, koipiakin. Eta koipi horrekin gero ingo deuna da, gorringuak, ardo txuri pixka dakaelak, txakolinak kasu honetan, pixkanak abotatzen jungo geha, eta ingo deu ligatu. Ligatu ingo deu, eta geldituko da, ba,
ja salsa holandesa prestatuta lo ditxo, jartzeko orburuan gainean eta gainerretzeko. Labian sartuko deu eta gainean erreko deu eta platerian jarriko deu. Eta hoi gutxi balitz, eta hoi gutxi balitz, berengo deu berberetxoen saltza. Berberetxoen saltza nola ingo deu? Sartai baten jarriko ditugu berberetxuak, irikingo ditugu, atea ingo deu eta mamila ateako jo. Eta saltza hortan gelditu danan, bertan botako ditugu baratzuriale batzuk, gorritu pixkat, azafrai pixkatekin, eta gero bertara ingo deuna da. Beste alde batetik ingo deula, hor armendola dazkau, ogila eta perejila, prijituko ditugu, bertara botako deudana, eta hoi goxatuko deu, irin pixkatekin, gero emendakau arraiz alda pixkatekin, eta atea ditugun berberetxuan mamila. Dena botako deu, dena birrinduko deu, iragatzin go deu, eta hoi jarriko deu, plateran oe bezala saltxatxori, gero jarriko deu gainen orburutxuak eta gainerreta, bestiakin. Jo. Iluzio izan da explikazio, baina lasa ejungo gaitu, bai, bale? Bai, bai, bai. Ola nola ez neok ioko komunismo. Olako, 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 olako janaki, motel, joe. Bale, bale, bale. Olu, bai, komunismo bai. Ioko aiz, ez da? Bai, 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 seguro. Noizin gode urrengo zaiakera, noizin biarre, prestatuta aldakazu edo... Bueno, haineo, prestatzen. Ah, azteko eta behin, mostu ingo izut, mostu ingo izut. Gaur zure zorion adia, abenduak hogei, zorionak nahuzi, zenbat urte hori zaizkik. Berroita mabi. Bueno, handi gazte, bueno, bueno. Siglo erdila pasa berri dek, lasai. Bueno, ingo deuna da lanak banatu, hemen ingo zuna da lau ale zuritu, eta ingo ituguna da geho prejitu, eta baitare prejituko ditugu batzuk armendolekin. Eta nik orburuak egozten, hoi da, asilanian eta aldiberian itzeiten junber gaitu, bale? Ostia, bi gauza. Bai, bi gauza. Eta komunismo, zenbat metro dazka mendi horrek? Ba, dauke, 7500 metro. 7500 metro, bale. Bai. Non da oze aski kokatuta? Zeo, Tajikistanen kokatuta. Tajikistanen, bale. Bai, handa dere, bi mendi. Korseneskaia eta komunismo. Bale. Bai, bi 7500 die. Gero zeok, Kirgizistanen Lenin mendia. 7000 baita. Vale. Eta ditu 7000-tik gora. Hoiek igoiko ditu ja. Bai. Eta Tienzanen zeo Katengri eta Pobeda. Baita bai. Iota dauzketela. Vale. Osa, mendi ditu, ostia, mendi oso polike, mendi gorrak, hotzak, ez da Himalaia, bueno, haino, ostias, igual gorrago. En hoiek dana 7000-tik gorakoak dira? Esan bai. Dituzunak danak? Bai, da, komunismo eta Pobeda, 7500 metro kokola. Vale. Gero Lenin 7100 metro dauzke, Korseneskaia baita 7100, eta Kantengri da polikena, baina bajuna, a ber, 7100 metro dauzke. Hor, 200 metro gora bera, o 500 metro gora bera, azkonia, ez dik izango, saio 200 metro gehiago da, azkalako, ez da? Segun zen mendi, bai, asko saio izango, ez da? Hor nabaritzen da, por ejemplo, 7500 goratik, beste 500 metro, da, asko. Asko dek, eh? Asko, nekatzen zehar, nasa, pixue, egun bat gehiagin bardezu hor, 8000 metro aiatzeko, eta bai, bai, oso gorra da. Komunismo, noiz saiatu gertzea lehendabiziko aldiz igotzen, edo saiatu zean noiz bai? Saiatu naiz bi aldiz. Bi aldiz? Bi aldiz, bai. Ta kale bitan? Eta kale bitan. Zer retatu gamba? Baten, ez naiz goratzen urtea, ba, hasi ginen, eta riesgo, kriston riesgo azteon, abrantxana. Bai. Eta bueltartu genuen, porque ingen duen Korseneskaia, horreneko aldin. Bai. Eta komunismo 6000 metrotan ola, buelta. Erabeki genuen. Zegertatu guan. Ba, oso kargauta zeon, aldapo hundidi, eta esan genuen, hau dana eroitzen da, eta... Eta jo, bela jo. Bai, eta beste saioa ustetin nola, 2000 irun, eta gelditu ginen... Zazpimia, kasi gaiurren, koiado baten, baina Jesukriston tormenta bai. Atea zan, eta nada. Azema metro ta, falta izan zitzaizkizun. Eun metro. Eun metro? Eun metro. Ze pena, ez da? Jesukriston aizea, bai, eta ingen duen hor gaua osoa. Bi Siberian okin. Katzizan. Bi tipo Siberiako. Jesukriston notza, ni... Eta nola hitzen duten anlo? Ba, ez nintzen nio, eta ez jetxi. Nola da, ez? Osea, kieto para oantxe, zazpimia eta dara eguneto. Hotel... Anezioke, spa, hotel... Anezioke, zer. Hotel, 1000 estrellas, san. 1000 estrellas. Jarri ginen nola ikusten, eta han egon ginen, bueno, etzen ikusten, porque dan ala jutu, baina, bueno. 1000 estrellas y sin ba, estrellas. Y sin estrellas. Y estrellaus. Estrellaus. Baina, bueno. A ver, eta nola hitzen duten, zer? Tenda kampaina montatzen dezu, nola hitzen zuelo? Bueno, bai. Hor daukate hiru kanpo. Kanpo bata daukezula 5700 metrotan. Bai. Kanpo hiru, kanpo bi barkau 6200 metrotan. Bai. Eta kanpo hiru kasi 7000 metrotan.
Dek mendi oso luzea, eh? Uste zu mendia eta, oste, esatua, hainbeste kanpo baino, bai, bai. Io jetxi, platoa pasabar dezu, gero io beste mendi bat, bai, dek mendi bat oso, oso gorra. Eta orduan? Eta luzea, horregatik, ba, hainbeste kanpo. Vale, eta orduan, gelditu zinatero un metro, eta hor kanpo base-base hon, zehose-se hon bertan, txabolaen bat edo. Dena maten gendu du. Denda maten dezu. Denda baten? Denda baten, eta, karo, denda baten amaten dezu, ba, posakaso amaten dezu, egun gehiatako, ba, jana, ure, horako, hau, mendiko materiala, krampoiak, sokak, estakak, osea, kiston motxiloia, kiston motxiloia. Zenba lagu, baina, xerpa batzu laguntzen amate izue gauza bianak? Batzutan bai, beste batzutan ez, gure kasunez. Jobe. Esate izu, gongien ni eta bi Siberiako tipok, así que pentsa, nola uretzen ginen. Ni hostias. Batez, pues, eh? Nada, nada. Lo básico, denda jarri, hau jarri, kendu, jan, eta venga, urrengo egunen bostetan gora, beste kanpo leku batea. Eta gaina kuriosa, porque ni goratzen naiz, denda jartzen, tipoa ingles, edo ingles, bueno, lasai, guan hau jan bardezu, jarri gendun denda, eta de repente, olako zakun, eta atatzen da, hor, osea, txuri-txurie, osea, beikona, bezala. Bai, beikona, bai, ara, baino, bai, bai, baino, kolpia, hola, kolpia. Lorie, bai, bai, lorie, lorie, eta, ostete, nia, oi, ni ez dejaten hau, que si, que koma, dio, que esto no como tu. Que, eta yo, tipo, erdi moste hau, ta. Han zeo, eta izaukeratzen ze janda zen, han aukera gutiziopa. Aitu, aitu, aitu. Bota, baino, bota. Oi, eta gero, ateazon oi, eta gero batxuri bat, hola, irridizakoa, hola, gorri-gorrie, oi gainen, irizia, oste, hau jambarde, bueno, bueno. Janon, eta gero atatzen do bozka txupito bat. Bai. Eta, ostras, hoi da berotzeko, eta egie da. Piska korputze, eh? Ia den nabarru, bai, ez berotu imaginatu zea, no? Piska berotu horre korputze. Horre esio genezetzik esan, ez da txupitu bai. Ez, txupitu bai. Sagrau, sagratu bai. Eta, nada, hoi jaten dezu, eta jazten zea, ba, han iken, ba, sopa bat, bueno, hango bakizu jana ditukela, hola, ba, sobreko gauza asko. Be, pisu gutxi, eta, bueno, ba... Oi jaten dio. Eta ura zeite zu, elurra urtu? Elurra urtu. Elurra urtu, eh? Bai. Eta gaza eramaten dezu, angaza ez da izosten, edo ondo matentzea? Ez, bai, bai, ez da izosten. Berezia da, edo... Bai, bai, kerosenoa. Kerosenoa, bale, erosin kampin gazek ez dian, balioko, ez da? Ez, pixkat berezia idea mendiako. Orduan ba, oi amaten dezu, eta, bueno, elurre urtu, eta hortik baiten dezu, ba, sopa, o pure bak, o olako gauzak. Bai, eta oso pistan horietako babota, eta... I mara, marabila. Eta aragila eta lehorra tare bai amate zuen, nola amate zuen? Bai, embutidua, ematen deu. Embutidua, bai. Enbasauta, eh? Enbasauta. Ba, txorizoa, urrai azpikoa, bai, hoi dana ondo sortzen da. Eta jaki aldetik, zehose berezia jan behar da, edo zure dieta nola mantentzen dezu han mendina? Ez, han jartzen duena, porque olako lekutan, bakizuz gertatzen da, kanpo basek eta antolatuta dare. Bai. Por ejemplo, han antolauta daure moskina, dek, ura kanpo basea dek moskina. Moskina. Hola, hola editzen da, bai. Eta helikotero saiatzen zea. Bai. Orduan, ba, kanpo basean daukezu jajan bat. Ya, bai, da ona. Bai. Bueno, ona batzutan... Ona ho, da ona, esan deno, da ona. Daun da ona, hoi deko, daun da ona. Baina mendiako zuk amaten dezu. Bai, hemendik, bai, bai, han ez du esaltzen. Orduan, bai, amaten dezu, ba... Boi, esat dezu, sopistan batzuk, frutu lehor batzuk, txokolate batzuk, holako gauzak. Bueno, bagoa zen mentxirik itxarraga, zen muzai aizor, batzuia pikatzen, oso ondo, hau irekiten hasi zaigu, egosten danian garbituko ditugu, eta hemen indetena da, tipulina eta porrua martxan jarri guriñakin, haber gozatze zaigun, gero ja tomate bota, armainaka bota, eta gozatzeko, energia pixka gehiago emango jot, eta bitartian jungo geha, erreportai bat ikuste, ados, Pedro? Ados nau. Bueno, zehazki jungo geha Gernikara, mai onara, eta bertan prestatu digue, Gabonetako zaskitxo bat, guazen ikuste. Aupa Joseba eta konpainia, Maria Agirre naiz, ongitorri Gernikara, gaur Maiona proiektua ezagutuko duzue. Maiona sortu zen duela ia urte bete, toki honen goian bizi nintzen, eta egunero ikusten duen lokala utxik zegoela, baina ikusten nion zerbait xarma bat edo zeukala. Eta, ba, bueno, bizitzan tokatu zaite lanbide desberdinak eukitzea, lan egin detena ba, ardoekin, bertako produktuekin, bai baratzetan, ba, denda ikusi nunean, ba, pixkat inspiratu nintzen, eta zan, gauza guzti horiek batuko dituen proiektua pentsatu nuen. Eta, ba, duela urte bete irekin nun, Maiona.
lokala ustutzera, etorri nintzen, ba, lagun batzuk lagundu ziaten, eta egon ginen ustutzen, eta aurkitu genuen kaja bat maiona jartzen zuena. Eta seginen pixkat horri buruz ikertzen, da ikusi nun, ba, zela sagardo bat usurbilen egiten zena, eta gero lokal hontan saldu zena. Orduan, ba, pixkat kaja hortan inspiratuta, esan nun, bueno, ba, maiona izango da zure maiona osatzeko etxea edo bueno, tokia. Maionaren filosofia da ekoizleak ezagutzea eta ezagutzen ditugun proiektuetatik gauzak ekartzea eta pixkat historia horiek dendan jendeak ba, pixkat transmititzea eta jendeak jaso alizatea, ez da? Pixkat jatorri hori ikertzea eta denda bitartez transmititzea. Ideia da aurkitzea ba, zure maiona osatzeko osagai guztiak. Orduan badaude ba, produktu freskoak, baratziak, frutak, badaude ardoak, gehienak naturalak edo interbentzio gutxikoak, garagardo artisauak, baina badaude gauza gehiago ere ba, gaztak, txarkuteria eta maia apaintzeko beste gauza batzuk. Ba, batutan lora batzuk, zeramika artisau batzuk ere ekartzen ditut, badaude ere bizitza jasangarriagoak bizitzeko pos, lagungarri batzuk ere bai, ez da? Ba, kosmetika natural batzuk, bueno, horlako gauza gehiago ere bai, ba, pixkat filosofia berdina dakatenak. Ba, laizter gabonak direnez, nahi ba, ez egingo izuet proposamen bat, ba, zer oparitu dezakegun, eta gainera badakigu izango dela opari bat, ba, seguro, aprobetxatuko dena. Hemen ikusten duzuen moduan, hau da maionako bueno, opari kutxa proposamena. Bai, ikusiko dugu barruan zer jarri dizuedan. Ba, adibidez. Nik uste kutxa batean ezin dela faltatu ba, ardoa adibidez. Nik proposatzen dizuet ardo natural hau, naparra dana, edateko oso, oso harina, oso goxoa, baina zukua eta mahatsa nabaretuko dugun ardoa. Hemen txe, arbanta. Gero, nola ez, ba, gazta ezin da kutxa batean faltatu. Justo markinan egiten duten hauntz gazta hau, orain Euskal Herriko esneki azokan lehenengo saria irabazi duena. Gero, Bermeotik, itxas kontserba, bentreska bat, nola ez txerriki bat. Kasu honetan, proposatzen dizuet saltxitxoia. Maskaradako egia esan oso oso nada lekun berrikoa. Zerbait berezia, maionan arrakasta askoa dakana, da tomate konfitatuak. Temperatura baxuan egin dira, hauek Kataluniatik datoz, eta egia esan edozein entxalada, tostada, edozein pikoteotan oso beti arrakasta aseguratua. Iparraldetik, ezpeletatik, ezpeletako piperra, proposatzen dizuet ere bai. Eztia, nola ez, akazia eztia proposatzen dizuet, da oso ezti delikatua, oso florala, baina da oso oso berezia, eta opari batean beti oso ondo gelditzen dena. Gero, iparraldetik ere bai, Baigorritik, urretxa pasta bat, eta ba, nola ez, bertako indaba, Gernikako indaba ere bai, ba, hemen kilo erdia proposatzen dizuet, kutxarako, dela, horrelako indabau, gabonetarako, ba, oso oso aproposa. Eta amaitzeko, ba, ezin da falta oliba olioa, kasu honetan Arabatik, arroniz variedadearekin, eta hau ere, ba, oparitzeko oso ideia ona. Ba, justu ikusi dugu kutxa handia, baina beste aukera batzu ditugu. Eta, ba, begira, hau da beste ideia bat. Kutxa txiki batean, sartu ditzakegu, kasu honetan, kosmetika. Txampu solido bat, xaboi bat eskuetarako edo aurpegirako balio diguna edo dutxarako, txokolate bat, zergatik ez, gero oleato bat, bakalendularekin egindako olio bat, masaje bat emateko edo aurpegian hidratante moduan erabiltzeko, eta ezpain babesle bat, bai, negurako gainera oso aproposa izan daitekena. Bueno, Joseba, ba, hauek dira maionako opari proposamenak. Hemen egongo gera, maiona, zuen gabonetako opariekin laguntza behar baldin badezute. Eta, ba, hoxe, laizter arte, eta eskerrik asko, bai, agur! Ai, ama, Maria, erra zaskien diuzuna. Olako zaskiak injungo, zeinan, hoi pixua getxeki amateko gora, bai, ez da? Bai, ontxo gabe, amango nuke. Ondo, bai, bai, ontxo gabe. Ia, izi, ingo zen una jan. Jan? Eta gero jun, gora. Eta gero jun. Mi eskera, ze produktu txugunak, eta beharrezko sartitu zuen bertan. Mesarka daundi bat, eta gurean jarretuko dugu. Eskerrik asko. Hemen txe, oidek, mila esker. Hemen dakauna da, tipulin eta porua gurinetan potxatzen, hemen ingo ditu guain barruko saltza, botako jotela tomatia, gero armainak pixkat, eta gero txangurro, eta krema mariskona.
hemen inberdituten da, beste ontzi honetan, irikiko ditut berberetxuak, eta gero esan duen bezala berberetxok irikitze janean, atea, mamilateako jau, eta bertan ingo dugu ja, baratzuri jau, goxatu, botako deure bai, azafraia, eta jungo gehan asketa egiten. Inberduna da, beste sartai txiki bat jarri berreten ben martxan, Pedro. Venga. Eta hemen ingo ditugu, tostatu, bai, almendrolak, eta baitare ogitia. Osa, fine, fine, no? Baino, pixkat, pixkat, Oiantzako zerradun laban abango ya, ¿vale? Vale. Eta bestia nabe laban txikiakin hau. Vale. Lago bosatitan in, ta-ta-ta-ta, talaxa. Eta gero prejituko dugu, oi, perexilakin batea, morteron sartu, giotena nastutzeko bertan. Vale, emango izurai perexila bertan lagako izut, ez astutzeko. Vale, hau dakau hemen ebai, oi lauki txikitan, ¿vale? Venga, eta hau esan da, ingoitutena da hemen txirlakiriki, eta hemen gurin guztia urtutzen, esan dizuten noizet hori lortu behar deu, dala ikutu atea aen urrana, eta horretan behin behar du ondo tostau, eta zueruak kanporatea. Venga, eta ja, martxak eman da, berri hon mingaina jematen hasi berria, bale? Venga. Bueno, hemen, beste gauza bat, hemen dazkat orburua, kanpoko azal batzuk endu izkiot, eta guain hasi behar naiz, eta hola jarri behar ditutanak. Ikusezu, gero betetzeko, orburua egozita, txukunduta, eta betetzeko prest, bani joa hauek prestatzea. Bueno, Pedro, zenbat 7.000, 8.000 indituzu guztira? Bueno, ba, egon nahi 10.000, 8.000 eta iruditutzei, eta beste lau, ba, egualdi gatik, o iztrupu gatik, o lo que sea. Eta 7.000 dozketin da, ba, 12. 12, eh? Bai, 12 eta 6 hau, uste dut, 20 hola. Hop, eh? Bai, bai. Asko, ez da? Bueno, bai, bai. Hoi dena zenbat urtian? Eh? Hoi zenbat urtetan? Hasin ditzen, 90 nola. 90. Bai, ingen duen espedizio bat Ekuadorrea, handeta. Bai. Eta hor, hasin ditzen. Lego, beste urberte batean jakun ditzen Pamirrea, Korsen Eskaia, gero Indiara, hoi ditu bizazpimiakok, eta hola. Lehen da bizi, baina zuzenian ezin zan jungo ja, zazpimiako bat, eta nipen txaten dira, nola izan zan zure hasi? Ez, ni hasin ditzen Pirineotan, ba, tipikoa, ba, uda junten, gero negu junten, gero hasi gendun ba kursio bat ikan izotzen eskaladakoa, eta hola astentzea. Vale. Karo, karo. Txirriki txarraka, ez da? Txirriki txarraka, klaro, klaro, klaro. Ba, hemen die respeto ematen do, eta hola hasi ginen. Gero junginen Ekuadorrea. Bai. Bueno, aurretik barkau Alpeta, Ekuadorrea, eta hola hasi ditzen, ja. Mendialtuta, eta ja urtero. Eta urtero, eta zen, nola organizatezua? Urtero bat iten dezu, edo... Bai, urtero saiatzen dugu, espedizio bat iten. Ze gara itan, udaberri lan izaten da hona horrako mendik tontorteko zego, ez da? Karo, segun, bai, por ejemplo... Ez guen txikon bezala, neguan hilotzen aztekera, eta hoi dekoi treskantzak, ez da? Hoi oso gorra. Oso gorra izan beharik, ez da? Oso gorra, bai. Hoi beste mundu bada, ja. Eta ez, ba, juten naiz, bai, juten bazean palea, udaberrin o udazkenen. Deke epoka ona. Vale. Monzón, pos monzón. Osa, monzón aurretik eta monzoia bukatzundanen. Gero, juten bazea, por ejemplo, komunismoa olako mendita, udaran, agustun, julion. Vale. Bai, India juten bazea baita, Nepal bezela. Eta Pakistanea baita. Hoidek, karo, hor monzoia hoten dieta, denbora hortak utezea. Obestela, juten bazea handeta, ba, udaran. Udaran, abuztu, vale. Oporretan. Eta hoi dana, ja beste batzuk markatzen dien undi noakun, o bertako jendiakin kontaktatzen dek igotzeko, nola iten dek antolamentu hauek? Bai, hoi antolamentu iten dezu, o hemengo lagunekin, bai. O bestela agentzikin. Ja mundun bat zerek agentzik pila bat, ba, beakin kontaktatzen dezu, eta juten zea. O, por ejemplo, hemen, estatu maian, zeok, Aragon Aventura, bai. Jakan, o Naturtrek Iruñan. Eta, bueno, dedikatzen die, ba, holako espediziota antolatzea. Bakarri gelditzen bazea, ba, bueno, deitzen diozu, no? O lagunekin, antolatzen dezu, eta, bueno, dek erresegoa eta merkegoa, azken zinen. Ez, garestigoa, barkau. Bai, eh? Baina, bueno, asko ez. Baina beti laguntza hori egon dutortzen, bai, no? Bai, dakinak eta, inibizia, eta? Laguntzen dopila bat. Bestela zu denbartza demora guztien, ordena gaiukin, email bialtzen, hau, eta ni inglesa, ba, como que no, no? Ezek, ez, eh? A little bit. A little good. A little good. A little good. Vale, vale. Eta, orduan, antolatzeko, a ber, aurrena taldia lortzen dugu orduan, zenbat jutezate gutxi gora bera? Bakarrikan jutezate normalean, beti... Bakarri jundaneok, eta han ezautu jendea, baina normalen, ba, bi pertsona, lau pertsona, bost pertsona,
segun. 7.000, 8.000 bat bakarrik itea erokei badek, ez da? Bai, bai, hori bueno, beti taldean inbiar da, ez da? Bai, bai, hobe de taldean itxeko, bai, hango... Bago jendia bakarrik itea una? Bai, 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 bai. Bai, eh? Bai, bai, geroz eta gehiago. Bai, eh? Bai, bai. Eta pizkak inkostientiak ela irute zaikiri, o... Bueno, segun ze preparazia daukezun, segun hola zabiltzate, ba, jende, oste, jende asko oso fuerte dau. Eta asko eskalatzen du, eta esaten do juten dala, eta seguro juten da. Pero da, bueno, mendiko asunto bakizu, ba, batzutan, ja, o abalantza batzuk, o... Hango egoerak uletzea zu. Hoi beste gauza. Eta hori, hona izaten de kontaktatzea, igual behin, o lehendabiziko aldiz bali bai mendiortan juna izela, bertako xerpekin, o bertan ibitzituken bendizalek beti oteitu lagunga. Bai, hango agentzik, hango agentzik. Hango agentzik beti oteitu lagungarri, ez da? Bai, baita hilaik ezu, ba, ja bertan, hango agentzita deitu, bai. Eta, bueno, ba, iru lagun junbarria, lau lagun junbarria, eta beak antolatzen du, ia pixkat, erosketak iten du, janak iten du, letzea zu, bai. Dana, ba, antolau, ba, untza juteko. Claro, hoy está antolatzen egun batetik beste. Aste baten, claro, iberda, ba, hostia, si ya bete batzu beharra. Somos, hori, vale, Iñago Gillare bai hola laukitxotan, vale? Ikusi, behatzen moztu dut, baino, Esta, no problema. Kontxe moztuek? Hor zeok. Numan? Hor. Hoy nola gertatu zen, mendin gertatu zen. Bai, mendin, mendin. Bai, Bai, kontuz behatzakin, Izoztu inzea? Bai, izoztu inzea, bai. Goxua, ongoek, ez da, proteina emango ziguk, ez da? Betxate bai, ez. Betxate bai. Eberesten, ingenun gaiurre eta jetxieran. Bai. Ba, nere lagune edema batekin, eta bueno, ba, jo, bakizu handana jantzita, sokakin, jumarra, nudok, jo, eta, karo, manopla hundikin ezin da, ba, laguntzen tipoi, eta, karo, hasitzen elurre, bustinon manopla, i se jodio. Bai, Bai, eta ber, kontatu jak, nola iritsitzen bera? Nola izan nuan, zer gehiatuan, txurilla, erreta, eskua, nola ikusten guan? Ez, gelditzen da, Jesukriston mine, Bai. Eta gero hasten da beltza jartzen. Eta mine Jesukristona, Beltza, baina beltza, hola, bai, hola. Hola, biatzak, Bai, bai, hola. Eta segatu zitezun, biat txikilla, porque bestiari ikusti da bizkabakak, la mostu, eta, ezta? Lau. Lau hoiek? Lau hoiek. Eta belbeltzak noaino bestu, hila honleko raio. Oida, ikusi, muioiak. Hau aurreneko muioia, hau baita, hau kasi ezkazala, eta muioia. Hau la gelditzu zan, karo, Baina beltzak hasi honea, nio, esku osok, beltzak gelditzen dieta. Eta sentitzeituan, imoitzeituan bezalare, ez da moiture. Ja, dau denbora da, ez da moitzen, eta gelditzen diola. Eta ezin dezu ez herrin. Eta bai, bai, asuntua, ostias. Zenba graduz itxauen horbintzen, zenba zero azpitikan. Ez daki baino pila bat. Ogei? Baina junginen, ogei tamar. Ogei tamar zero azpitik. Karo, tormenta sartu zen, Eta orduan, ba, ingendun beste bidaka baita... Kampu iru ningen duen biegun, kampu iru eberestoko 8.000 metrotan da oso altu dau, eta boa, gorra, baina bueno, atea ginen, eta ondo. Zuk pentsatzen duen bertan gatuko sinala? Zenukan minakin eskutan, pentsatzen duen eskugabe gatuko sinala? Oiez, pentsatzen duen eskugabe geldituko ditzela. Bai, Nauken beltza beraino, bai, anearrez, eta... belarri baita, belarri honeaino, parecia Dumbo. bai, belarri hola, honen, porque nauken... Jo ginen oxigenokin. Bai. Eta, karo, ni manoplakin nio nitun, nahi gabe, gomakin. Karo, minikien zin, eta pixka moitu noen, eta utzi non belarrie airen. Bai. Eta, jo, biztan. Biztan, haiatu nintzen den bera, meita guen. Ez oan, somatzen belarri kanpo neukala, okay, ose? Ez. Karo, porque manoplakin ya, ez non nabarik. Sensibilidadia galduta, ja. Karo, eta noken belarri ekasione haino, dike, guan, txala. Bai, guen parrik, baina momentuan, txoak egutxe, eta... Bai, momentun gaizki pasau no, Jesukriston mine. Baina, bueno, pasau zian, e, mira, lagune ondo dau, e, posten neok. Bale, bentsat hor salbatu zen duten lagunan bizitza, ezta? Bai, hombre. Ik ez baion lagunduko hor laguna bertan bera gatuko gana, akaso? Bai, seguro. Bai, Han etxo nino. Ez da, gaina gu ginen, mira, gu ginen eberestea 2010, guan dio etzan hainbeste jende juten. Uletzea zu, ez guan bezalak, joak, eta guan dio zeon, guin genunen gaiurri ingendun. Jepa. Ni eta Alfredo, Herriosakoa. Bai. Eta gero ingendun, hiru alemana, eta hiru italiarrak, eta jazta, egun hortan. Asi que hoi dek, jo, gofada bat. Eta gaur egun, altza osko playa, bat dila esateko dala, ez da? Prika juteko kola, prika juteko kola, numer hartzen dek, eta bueno, zerun, ni, Hoi ematen do. Noiz igo zea azken nengo aldiz eberestea? Zemat aldiz igo zea eberestea? Bat. Behin. Bimia eta marre. Bai, jode, pentsa. Jende emate uso beran da, gara, bueno, denbora jute alata. Gaina esategue,
guain dagoen antolamenduak inda hori... Claro, guan da diru edana. Ez que guan... A ver, ni junditzenen patu non permisoa 14.000 euro. Guan, 60 euro. 60 mar. Eta hi permiso zen ipatu berdio garea jute. Ah, gobernui. Gobernuai. Bai, gobernuai. I agentzi moduz, itendeke transbazioa diruna, eta gobernui, gero gobernu patzen dio agentziari, agentzik bere langilei, eta hola dijo. Ados, ados, ados. Bueno, hemen, i asko aurratu jau, eh? Beitu, hau nola di, Juan, ikuste dezu hemen nola idan ateatzen koipe txuri hau, horko histori txuri hauek kendu ingoitugu, eta bakarrik beiko koipia erabliko. Hori diak, bertan gurina askan urak eta bat. Eta gero, engorringok ligatzeko, bakarri behar deu koipia. Hemen dakau, baraturia goxatzen, suabe-suabe, ingo deula saltza prestatu. Hemen diga mamilateako deu, eta hemen, beitu, utziko dugu hemen murrizten. Zu kriston pinta duke, eh? Honek itxura bazeka, hau txangurun buru betetiko izango zen, baina gaur ingo dugu murrizten utzi, eta hau beteko ditugu, gero, honekin indako holandesa gainen jarri, eta labea. Eta beste alde batetik hemen goxatuko dugu, irinakin saltxa hau, botako izkio berberetxuak, eta gero, ogila eta perejila prejituta, morteron pasata, ebai bertara botako dugu. Eta hau esan da, bagoaz beste reporte bat ikuste, ados? Ados. Eta, gozo salia alaiz. Eh? Bai, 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 bai. Ba, nere lagun batek, arte panen, txemak, indigu, eundoko, ba, gozo gintza, gabonetakoa. Gozo zalea, arrai jalea, berdura jalea, dana, depredito, Eman. Depredito. Ra, hartu eta gan. Apa, Joseba, zer moduz, aspaldiko. Bueno, gaur, gaude, Artepan salburuan, eta erakutsiko dizuegu nola egiten dugun gure panetonea. Hemen denda honetan badugu posalde batetik ogia, kopilak, pastelak eta holan, eta gero atzeka aldean daukagu kafetegia. Eta, bueno, pues garaio honetan, pues gabonetako gauzak, nola ez? Pues turroiak, mantekauak, trufak, eta, bueno, pues gure panetonea oso famatua dela, eta asko saltzen dugula. Gu normalean egiten duguna da, zitikoena, ba, laranja, limoi eta mazpazena, eta gero beste da, txokolate duna. Eta noizean behin egiten dugu, ba, edizio limitatua, ba, beste, zaki, janduiarekin edo frambuesarekin, bero normalean eta beti salmentan dituguna dira hauek. Klasikoa da, zitikoena. Eta lehen beti zen hori, hasi ginen txokolaterekin eta txokolate duna, gero eta gehiago saltzen da, eta batez ere bezero gazteek da eskatzen dutena. Bueno, pues nahi baduzue, joan gaitezke obradorera, eta nik usiko duzue nola egiten dugu altxorra hori. Panetone hon bat egiteko behar dena da, alde batetik, pazientzia, ze egun asko behar dituzun panetonea lortzeko, eta gero fundamentala da, ama orea o legami naturala bere puntuan izatea. Hau da gure altxorra, zaintzen dugu egunero, egunero ematen dugu elikadura, elikadura da irina, temperatura, eta kontrolatu behar dugu nola dagoen, CPH daukan, ba, hau dena fermentatzeko, ze, karo, azken fina panetone da brioz bat, bino hori dena fermentatu behar du edo estruktura eman behar du gure ama oreak. Eta ja, prez dagoenean, azten dugu osagai guztiak, eta gure kasuan egiten dugu oso aroma ona, da estiarekin, limoi eta laranjen azalarekin, eta bainila naturalarekin. Hau botatzen dugu oreari, eta ematen du, ba, kriston zaporea eta kriston freskotasuna, ze zitikoak eta bainila duen zapore guztia. Gero, oreak bi fase ditu, biziko inpasto, italiarrek esaten duten moduan, eta bigarren egunean, ja, onditu denean, egiten dugu bigarren edo azken masa, eta masa edo hori horri, botatzen dugu alde batetikan, edo zitrikoak, eta honetan, botatzen dugu, txokolate beltza. Eta hain egon duguna da, basatitu, bere neurrian, borobilak egin, eta sartu moldetan, eta azken fermentazioa ja. Errezeta, hau, ikasi genuen italiar maizu batekin, Pier Giorgio Joridirekin, bi aldiz egon zen, hemen gurekin obradorean, eta ekarrizigu bere ama orea. Aldaketaren txiki bat txuk egin ditugu, baina, bueno, esentzia edo mamia hor dago, Pier Giorgioren errezetan. Izena, bueno, ba, zaten dute panetone bat,
Antoniren edo Andoniren ogia, italiarrek imaginaziozko daukate eta oso ondo saldu dute hori. Anasi zela, baina guain ja, mundu guztian zehar ikusten dira oso panetone onak, pastelero asko egiten ditu. Bueno, pues guain ja, bigarren bole hau edo, emango diogu, eta ja, moldetan, igo behar dira gutxi gure behar ondaino, fermentatu behar dute. Pasazpi ordu pasadira, eta ja hemen daude gure panetoneak. Eta labera sartu baino lehen, txokolatu duen panetoni, emango diogu glasa bat, eta bestei ba mosketa bat, eta gurein pitin bat hori erdia. Egiten duguna da, makintzo hauekin zulatu toki batetik bestera, osteko horrela buruz bera. Zergatik, horrela uste badugu, daukaten zea gorputzarekin, oso biguina den ez gore horea, ba, jitziko ziren. Orduan, kasu honetan, ez dira eroriko, baizik eta mantetuko dira tente. Eta gure mugunean ja, atera makiletatik, boltzan ipini eta salmentara. Bueno, Joseba, hemen dago, gaur egin dugun panetonea, gure Gabonetako izarra, begira, zenolako itzura eta zenolako usaina. Bueno, badakizue, Gasteizko artepanen gaude, eta nahi baduzu probatu, eto zaitezte. Horrengo arte, aio. Txema, txema, artista gutza, eundoko panetonia ikusi zuen bezala danok, eta nahi gaina Gabonetan, beti bialtzizki pare bat, bat aitan izenean eta bestia nire izenean, eta gero bilan etxean bukatzeko, ez, baserri eramaten deu, eta goxatzen deu, egia esan, ez du nantzako probatu panetone joteko madalena gigante joteko bat, hartu, baino ona hartu, hori danian bezala da ona eta esain ona, eta txema egiteu onena. Orduan, animatu zaitezte, eta goxatu. Gugurian jarraitu berdu, behitu hemen betetzeko orburuak, ja, nasketa indadakau, hemen, saltzakin nijoa, inbiar detela, epa batzu ja eskuteko pixka datea ingoet, inbiar detela hemen, azafraia bota, irina, eta gero, hau, hau, eta ahi Pedro jungo daizagu, moteron txikitzen, bale? Almendra, perejila eta ogilla. Venga. Eta gero dena birrinduko dugu, eta iragazi. Eta behitu guain bai hartu dula, benetako itxura honek, noizet hori esatea nabaitu. Ja dao, gurina ikutu horrekin, eta guain ningo duguna da, aparrak endu, eta hori erabili prestatzeko. Bueno, eta esan bezala, hau jarriko dantzan, eta gero ia, hasiko naiz ligatzen, gure salsa holandesa. Hemen botako eta zafrai pixkat. Baina holandesa ez da torriko, ez da? Holandesa ez da torriko, ez da torriko, lasai. Ez da ongo gutzako, jana. Torriko, no? Ota ez zema holandesa, ez da... Iretzako ongo beti zerbait, vale, lasai. Eta netzako ere bai, zukaldari beti harrapatzen dugu, ez da? Vale. Bueno, Pedro, eta hainbeste menditan ibilita, hainbeste bastarretan ibilita, mendi batekin gatuko baitzen, hau basekia zaila izango kela. Bueno, hi... Uste, ja, ordiziarra izan da, onko jerriko izan da, uste bat egitela zesango zu. Baina, zein da zuetako mendi xarmangarriena, miresgarriena zuetako, zakit, gehiena mandizuna? Hombre, ba, Txindoki, por supuestísimo, asko eman dit. Uste non manik dira nondik anik gozan, eh? Ez, a ver, oida berezi nan etzako, porque etxe ondo dauket. Ez que, jutezia bai Zerbino mendia zet tontora, eta gure Txindoki, eh? Gure Zerbino txikia ditzen dira, baina... Uidek marabia, ba. Marabia, eta netzako Txindoki horra senditzen, mendin ibiltzen, etxe ondo. Eta, bueno, baita dauka Txindokiko arista, ertza, eskala batzuk itxeko baita paite, eta horra senditzen. Zer bat aldetatik anigo ezu Txindoki? Euskalo. Ez dakit. Dauden guztietatik. Bai, iparratik. Zemat biderrioko zinean beretara? Ez dakit, indet mia, iparratik, negun bai. Bat. Indet, ertzatik. Gero, hor, dare txema, tabia batzuk, los terceros tamen existen, ta, bai. Eta normaleti, pila bat. Muitzetik, baita, zike, pila bat. Gero, mendi politena, ba, izan laike, Kantengri, bai. Munda hori. Hoi dago Kazakistanen. Kazakistanen. Hoi dago proiektu leopardona, baina jota auk edek, hola, piramida ezel oso polike. Bai. Lehen gurtekoa baita inun jimal oso polike de, beste piramide hola forma horrekin, da, bueno, baino mendi asko dare, baina hoi polikenak, hombre,
berezin nahite berez, piztungoa nauke, no? Iotzeko ametsa ba, bezela, ba, no? Eta munduko altuena izan da, gania, ez da? Oidek, eta zinitzenen, ba, jo, zu, ez dakizu eberesi barretezula, baina, bueno, azten zea pixkanaka, Pirineotan, Alpeetan, ba, mendioa altukiten, piskat altuko, 8000 ba, bestea, eta esatu, jo, ba, igual eberes zergatik ez, no? Eta, bueno, ba, jungien, eta atea zan, eta sortuko igendun, eta, bueno... Eta ba, ondo atea guan, ez da? Ba, ondo atea guan. Eta, baino, eberes, behin zaiatu zea eta behin igo dezu? Bai, bai. Guain, noiz zaiatuko zea berriro, komunidad, nola esan dezu? Komunismora? Komunismora igotzen. Ba, albadin baet, aurten. Baina, bueno, a ber, karo, lehen esateten bezala, ba, bueno, guan jende bidezta, baina, zai edau, a ber norbait animatzen da. Laguna berraldezu. Ba, bai, gustatuko litzaizake. Ba, hemen dikanda ialdi bat. Amen. Venga, lagunok, komunismora guaz. Komunismora animau. Ni hemen geldituko naiz. Joseba igual jungo da, zukalde lana. Zukaldari bat beralde. Bai, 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 hombre. Bai. Ondo patuta jungo zea, Bai, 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 bai. Dibik ez diber. Bueno, eta urrengo entrenamenduak eta nola inbiar dituzu menditon torre egoteko? Zein dia zure eguneroko eta zunean dituzun ba, fuerte egoteko? Porque horrea indartxu, hombre, raiz, ez da? Bai, hori indartxu, marra. Hor, mira, netzako da hor, inberdezu. Fisiko aldetik, kardio asko, bai. Kardio bizikleta, mendiko bizikleta, karreterako bizikleta, korrika, ni bizikleta egiten da, desente. Bai, Gero, indarra baita, importantea da. Gore hain, abdominala, lumbarak, iztarrak, pectorala, bueno, gimnasio. Eta gero mendin ibili. Gero mendin ibili, eta segun zen egunero mendin, entrenatzen zea? Egunero entrenatzen, de, bai. Egunero, aspaldi, ba, ez dakit, igual berroi urte dara mat entrenatzen. Egunero, eta ez eiz despistatzen egun baten, gutxitan, jaki aldetikan adibidez, ez zaindu behar de, jaki aldetikan. Jati aldetikan, bueno, ni danetik jaten dut, eta guan hasi no pixka zaintzen, lehen kilo batzu neuzken, así que bueno. Kiloako soberan ez dian, dotorriko ez da? Ez, hor kilo... Hor fin ibili behar ez da? Bai, hobe. Ja, motxila desente pixatzen do, ba, zure korputzekin, ba, kilo asko die bezala. Eta orduan, ba, baino ni entrenatzen de, ba, por ejemplo, astelenen bizikleta egiten dut. Bai. Astearten gimnasio. Bai. Asteizkenen baita berri bizikleta eta ostegunen txindokira. Jobe. Hori egiten dut. Gehi lanak hazen, klaro. Ostielan deskansau eta asteburun Pirineota. Jobe. Kusi, hemen egun ibiltzen bazea, hango kondizio die. Porque, vale. Karo, han beti elurre. Osa, hango da, hemen gonego izango guan. Oidek. Eta hemen inbartzea, ba, aldapon ditan ibili, izote eskalada, kokorredore, mendiko korredore, karo, porkean, hoi inbardezu. Bai. Beteazu, ibiltzen batzea mendin negun, oudan bakarrik oso ondo dago. Baina, ostias, han ibili bar... Barkau, ibili bartzea... Pi, jarriko jau, pi! Lasai, bota. Ibili bartzea, ba, krampoiakin, pioletakin, eta, jode, ba, hemen hoi entredatzen badezu Pirineotan... Ba, asko aurreatuta ba, gazu, ez da? Ba, oidek, base. Vale, eta Pirineoa da, ba, bueno, ez dio saltu, baino 3000 metro dauzkate, 2000 hemengo altuera hundiena kasi Pirineoetan. Ulertzeazu? Bauntza juteko ondo etortzen da. Ados. Beti ordun hemen ibili Euskal Herrin Pirineoetan jun entrenatu eta indartzu zaudetenean. Bai. Beitu laguna, gauza bat ingo izuet, Bat ingo izuet, zeatik antana prestatu berritut, zita batian. Beitu, hartu orburua, txangurrua jarri. Gio, behitu hemen, holandesa nola gehatu zaigun, hemen honetik tiki, hau ingo deu, gainetik horrela bota, eta gainerretzea sartuko deu, labera. Ingoitu, danak bete, labian sartu, hemen dakauia, mahaua, berberetxoekin, ingo deu, birrindu, iragatzi, hauek labetik katea, eta horantxe gatoz, platera datzea. Dena listo daka. Bueno, lagunak, hemen txaigea saltxa iragazten. Lodisa marreatea zaigu bota dion ogilakin. Eta ur pixka bota berri izan diot, ola fina gelditzeko, Hostia, bitu zei txura dakan lagunak. Txura bueno, hau listo dakau, banijoa labea. Ateako ditugu orburuak bertatikan. Bale, bitu lagunak zei txura honek, I, txangurroz beteta. Jode. Naikenak, urdai azpigo egin bete aldik, baina nik nahi izkitauek, Ha, horre txura indi. Entzun aldeko hori? Ostia, bazkaltza dator. Bazkaltza dator, lehun jabarra. Ai, ez da, entzun diok, ez da? Uste baiet. Ai, ama. Lortuko aldek, igual hortziok, ez da? Hortziok. Etxatze baiet, a ber. Ai, ama, lagun. Lortzen baek, irrikitan egon gaituk hemen,
hiri itxoin eta hire titulu berri hori hemen argitaratzeko. Ados? Ba, ados. Bikain. A ver, Leoina barra baita etortzen dan, eh? Saioko neok, eta ietia baita, bale? Venga, dana topatuko egontan. Saioko neok. Azkenian dana topatuko ditut. Bueno, mila esker Pedro hemen izateatik, ore bat izan dek, jarraitu mendiaz goxatzen, eta gudan noi goxatu arazten, eta bihar lagunak, San Tomas eguna undila dakau, eta ibili berko gara, ezta? Alde batiti bestea. Nun ibiliko gaizi, noa jutei San Tomas egunian. Etxetik ondon. Ba, aspaldi etortzen ditzen, baina guanez. Guanez, bale. Bueno, gu etorreko gea. Gu zautetik bueno, etortzen ditugu, umiakin etorreko nago egun pasa, goxatzea, eta behitu ze horburu berezi egin ditugun. Ze ona. Guain inberdetena da, azken nengo lautontatxo eta hola. Oso ona. Eta beste gabe. Nauzi. Nauzi. Mi esker. Fundamentokin. Fundamentokin. Da, bihatzeta guzti, ez da? Bihatzeta guzti, hor, da. Hemen zeo bihatza. Loteria. Ai, ama. Loteria. Agur.